Dugu gaurko egitaragoarekin, orain honetan berrirore agerraldia daukagu, kasu honetan ikastolen elkarteko kideekin, horretarako etorri dira Nekale Artola Labordeta Anderea, Jose Luis Ukia Buselo jauna, eta Koldo Tellitu Mejia jauna, ongi etorriak hirurak batzorde honetara, zuzenean emango dizuegu hitza 15 minututan, gutxi gorabehera agerraldia egiteko, gero taldeek izango dute aukera galderak edo planteamenduak egiteko, eta azkenik zuek 5 minutu. Beraz, preso zaudete, zuena da hitza. Bale. Egunon eta eskerrik asko gonbiteagatik. Sartuko gara zuzenean denbora mugatu dago eta. Bueno, egia esan da, areto honetan egin genuen aurreko agerraldiari hasiera emon genion esanez, edozein herriaren etorkizuna finkatzeko garaian hezkuntza oinarrizko gaia dela. Ikasleen irtera profila zehazterakoan gizartearen etorkizuna eta eredua finkatzen dira. Herri edo herrialde baten kultura, historia, izaera, hizkuntza transmititzeko eta mantentzeko oinarrizko tresna da hezkuntza eta hori denok dakigu. Horregatik, hain zuzen ere, herri eta gobernu guztiek lehenesten duten gaia da hezkuntza eta arautzeko lehentasuna ematen diote. Agerraldi horren ondoren, Euskal Hezkuntza sistema arautuko duen legearen inguruan hainbat mugimendu egin dira, hezkuntza sistema osatzen dugun eragileon aldetik. Ez dizu zehaztuko, denbora mugatua dugu eta hemen gauden guztiok ezagutzen ditugulako mugimendu guzti horiek. Eta gu ikastolak parte aktibo izan gara garai guztietan. Ibilbide luze hori eta gero, lege aurreproiektua dugu mahai gainean eta aurreproiektua balekotzat jo dugu publikoki, nahiz eta gabeziak ere badituen. Bai, eta zergatik diogu balekoa dela, bai? Bueno, guri iruditzen zaigu Euskal Hezkuntza sistema berri batenuntz ate bat irekitzen dela, bai? Aurre proiektu honek aukera esanguratsuak jasotzen dituela eta gaur egun dagoen Euskal Eskola Publikoaren legearekiko aldea badagola, ez? Aurre proiektu honek gure ustez jasotzen dituen aukera esanguratsu horiek hauek dira. Lehen aldiz, publikotasun eredu berri bat definitzen du. Eta hezkuntza sistema propioa eraikitzeko bidean, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren ideia jasotzen du. Gainera, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa osatuko duten ikastetxeak administrazioko administrazio titular esango du, titularitatekoak izan edo ez, bete beharreko baldintzak, printzipioak, konpromisoak, bete beharrak eta helburuak jasotzen dituelako, bai? Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren parte izango diren ikastetxe guztien finantzaketa bermatuko duela aipatzen da, aurre proiektuan. Guretzako hori aurrera pauso bat da, doakotasun erreala ziurtatuko dela, eta bat gatoz doakotasun printzipio horrekin eta helburuarekin. Gainera, iruditzen zaigu ikasle eta familia guzti hezkuntza eskubidea bermatzea aldera aurrera pauso bat dela, eta segregazioaren kontrako neurri gisa, konsideratzen dugu aukera bat. Segregazioaren gaiarekin jarraituz, segregazioari aurre egiteko egiten den proposamenarekin eta helburuekin ere bat gatoz, eta garrantzitsua iruditzen zaigu legean aurreikusita egotea hezkuntza komunitatearekin elkarrizketa aktiboko prozesu bat irekitzea, bai? Gainera, aipatu nahi dugu doakotasunaren bide horretan, hezkuntza sailak eman ditula pausoak, finantziak eta gehigarria bideratuz. Guretzat, ezinbesteko eta garrantzi berezia ematen diogun beste arlo bat da hizkuntzarena, euskararena alegia, eta hor ikusten dugu aurre proiektuan badagola aurrera pauso bat, Eta aipatzen direnen artean 4 nabarmendu nahi ditugu. Neurriak hartuko direla euskararen erabilera sustatzeko, eskola komunitatearen motivazioa sustatzeko eta ikasleen arteko harremanetan euskararen erabilera indartzeko. Bigarrenik,
euskararen minorizazio egoera aitortzen dela eta ondorioz C1 maila lortzeko prestakuntza sustatuko dela irakasle guztien artean. Hirugarrenik, ikasleek derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzerakoan euskararen B2 maila lortu beharko dutela adierazten da. Eta laugarrenik, euskal kulturaren ezagutzari arreta berezia eskainiko zaiola ere aipatzen da. Hezkuntza sailak berariazko, planteatuko dituen planen bidez. Baina aldi berean, gure ustez, aurreproiektu honek baditu hainbat gabezia, eta orain gero aipatuko ditugun proposamenen bidez eta ekarpenak egin nahi ditugu, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publiko propioa eta bateratzaile bat gauzatu ahal izateko. Eta gabezi horien berri edo emango digu edo adieraziko ditu Jose Luisek. Bai, hasieran esan dugun bezala, baleko bezala jotzen dugu legeak, baino bai ikusten dugula gabezi batzuk, ez? Bat, importantea, danak importante, bat izango litzake zehaztapen falta. Eta zehaztapen falta baino, izango genuke gauza edo gai gehiegi usten dituela gero agindu, dekreto eta horren eskuetan usten duela gehiegi. Uste dugu behintzat gauza batzuk marko finkoago bat jarri beharko genukela, eta gero beste dekreto batzuk, ez? Irikia bai, baino irikiegi dala kasuntan iruditzen zaigu, ez? Beste gabezia, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren bai definizio egiten duela, baino azkenean gero lege osoan mantentzen dugu berriro ere publiko-pribatu dikotomia hori. Publiko-pribatu dikotomia, batzuk gauza bat, beste batzuk gauza bat. Gure ustez bentsat kastetxe guztiok berdin da titulartasuna zein da, nolabait baldintza berdinetan jokatzeko aukera eta izan beharko genuke, eskubideek eta bete beharrak berdinak denek. Beste aldetik, doakotasun printzipioa markatzen du, baino ez du esaten doakotasun hori nola burutuko dan, ez memoria ekonomikoan, ez gero zein izango litzakeen gutxieneko finanziazioa beharko luketen ikastetxe guztik, hor bakar-bakarrik arautzen da, gero auditoriak, ezin diala kota, baino ez noaino aiatu behar dugun, eta ze finanziazio beharko litzaken hortarako, ez? Orduan gero, esango dugun bezala, hortarako lantalde bat eratzea eskatzen dugun, ez? Beste aldetik, eta lehen komentatu dugu, ez du gobernantza eredu berririk planteatzen. Lehen esan dugu, planteatzen du gaur egun dagoen sare publikoana eta beste gaur egun dagoena sare itunduan. Gure ustez, ikastolak hortarako sortu ginen bere garaian, herrigintzan nolabait oinarritutako gobernantza eredu berri bat planteatzen dugu, irakaskuntzan, gure ustez, gure esperientziarentzat aberatsa da, urtetako esperientzia daukagu hor, eta hor, gauza batzuk ondo, beste batzuk geizki, baino eredu, herrigintzan oinarritutako eredua gauzatzeko aukera eman beharko luke behintzat, nahiz eta, badakigu, hori egun batetik bestea ezin dela egin. Euskera talean, lehen esan dugu, ondo dago, gure ustez bentsat eta gure esperientziak murgiltze eredua da bakarra nola ziurtatzen duena benetan helburu hoieta aiatzeko, baino hori baino guretzako importantea da esatea, helburu ondo daude, baino nola neurtzen dugun helburu hoieta aiatzen gean ala ez, eta ez bagea aiatzen nola aplikatzen dugun zen neurrik egiten dugun ikastetxe bakoitzean horrea aiatzeko. Helburu izan behar da hori, eta hori baldin bada, hortarako ebaluazio sistema bat jarri behar dugu. Tegu esaten zein izango da, baina azkenean hor zerbait jarri behar da. Bestaldetik ere, Euskal Herriko konzeptua, ikastolok, Euskal Herria konzeptua bere gure ADN-en daukagu, eta gure ustez bentsat hor egon beharko litzake, era batea do bestea, ez dugu esaten Euskal Herri osoako lege bat, baino bai esaten degula aukera badaudela Euskal Herria nolabait konzeptu hortan lege hontan sartzeko, ez? Eta, hor dauzkagu unibertsitateko legea adibide bezala, ez? Eta bukatzeko
ustez gabezik edo bentsat hobekuntzak, gure ustez legeak ere bideratu beharko luke titulartasun partekatutako ereduak esperimentazioari. Lehen komentatu dugu, ez da komentatzen o kontemplatzen da publiko-pribada dikotomia hori, hortatik atea nahi dugu, eta bai esaten dugu esperimentatu behar dela, eredu berriak, honek aukera eman behar du esperimentazio hortarako, eta hortarako ere beste proposamen bat egingo dugu bere momentu. Eta hortarako, ekarpen zehatzak artikulatuari egiten dugu, eta, Koldo, zure eskuta. Zortzigarren hori zaila gustatu. Sabotaje, momentu. Bueno, goaz, egingo dituguna dira orain proposamen edo ekarpen zehatzak. Lehenengo biak, Jose Luisek, aurreratu dauz, ez da? Gure aldetik Euskal Herria kontzeptua agertu behar da. Eta horretarako bi ekarpen egiten ditugu. Bata, gehien bat, Euskararen kultura partekatzen duten beste lurralde batzuetan kokaturiko beste ikastetxeekin nahi duguna da harremanak bideratu, sareak bultzatu, esperientziak trukatu, proiektuak konpartitu. Eta horretarako baliabideak egotea. Eta bigarren ekarpen horretan, proposatzen duguna, eta ja proposamen zehatza da Europa mailako partzuergo bat eratzea, egungo errealitetik abiatuta, hezkuntza sistema propio bat Euskal Herri osoan eraikitzeko. Eta horren bitartez, erkidegotik kanpo dauden hezkuntza proiektuei laguntza emoteko. Jose Luis ondo esan den moduan, hau ez da berria. Ni ez dut hau azpimarratu. Hau ez da berria. Hau Euskal Unibertsitateko legean dago. Eta Euskal Unibertsitateko legean egonda, zergatik ez da egongo, maila honetako legean. Gure ustez, ezin da ulertu. Hirugarrena. Hemen egiten duguna da, pizkate, sare publikoan Jose Luisek ere amaieran azaldu duena, ez nahi sartungo, atea zabaldu esperimentazioari. Hau da, titulartasun konpartitutako ereduen esperimentazioa. Lege hau onartzen bada 20, 25, 30 urterako da, eta gu pentsaten dugu tarte horretan olako esperientziarekin, olako esperientziak aurrera eramatea interesgarria da. Bentsat, konzeptu bat nahi duguna maigainen ipini. Ateak zabalik egotea. Gauzatuko da, ez da gauzatuko? Ez dakigu. Horregatik dago sedapen gehigarri bezala, eta ez 30 edo 35 artikulua. Nahi duguna da, sedapen honekin da, ateak zabalik egotea. Aurre ikusten bada, publifikazioaren elementua, egin dezagun kinu bat esperimentazio horreri. Agian aberatza izango da. Hemen, hizkuntza ofizialak eta txerriko, hemen bebiaren gaiaz ari gara, aipatu dugu lehen bebia derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan lortzea guretzat egokia dela, baina hori frogatzeko oso garbi daukagu. Kanpo ebaluazio bitartez egin behar da. Bestela, gure ustez, euskararen inguran dagoen arkitektura osoa ez dago ondo eratuta. Eta eskatzen duguna da, ez izatea ikastetxetako irakasleen eskutan geratzen den gauza bat, baizik eta kanpo ebaluazio baten bitartez egingo den froga bat. Bosgarrena, Euskal Kurrikulunarena ere aipatu dugu, hemen, gure ustez garrantzi askoz ere gehiago emon behar zaio Euskal Kurrikulunari, eta, Euskal Kurrikulunari garela ulertuko da, Euskal dimentzioa eta dimentzio unibertsala barne biltzen dituen ikuspegia jasotzen duen kurrikuluna. Ibilbidearen amaieran, euskaratu beharreko kultur ibilbidearen eta kompetentzien proposamena da kurrikuluna. Eta uste dugu hori jasotagoen behar dela. Gure ustez, Euskal kurrikuluna ahaztuta dago aurre proiektu honetan, eta uste dut berreskuratu behar dugun ideia dela. Beraz, ekarpena egiten dugu BH.bat artikulari. Eta horrekin batera ere, Euskal hezkuntza sistema helburuak aipatzen direnean, gehikuntza txiki bat. 3J ados gaude orokorrean jasotzen denarekin, baina gehitu dezagun. Euskara, Euskal kurrikuluna eta Euskal kultura. Gure ustez, merezi du hor jasota ere egotea. Legearen sedearen artikuluarekin, bi artikulu horretan, askotan esan duguna, deitu dezagun murgiltzeredua, deitu dezagun eredu orokortu eta inklusiboa. Gure ustez, nahi badugu bebia lortzea, ikasleik lortzea, derrigorrezkoa hezkuntza amaitzerakoan, bidea argia izan behar da. Eta bide hori izan behar da eredu orokortu eta inklusibo bat.
Hiru ube bikoitza horretan, planteatzen duguna da, sustatzearen ordez bermatzea. Gure ustez, salto kualitatibo txiki bat da, sustatzea ondo dago, ez dugu zango ezetz, baina gure ustez, potere publikoak egin behar dutena da, bermatu. Hemen 75 garren artikuluan, ekarpen batzuk egiten ditugu, eta gehien bat, Euskararen inguruan pentsatzen dugula artikulatu behar dela gure legea, eta horregatik sistemaren lehentasuna hizkuntza den aldetik gehitzea uste dugu ezinbestekoa dela, ezta? Eta gero, hor beste zenbait ekarpenak egiten ditugu, zen maila lortu behar duten, eta nola normalizazio hori lortzeko zein bideak ikusten ditugu. Hemen 75 gaur egun 75 bidena, horretan lehenengo eta behin esaten duguna hizkuntza euskaldun eleaniztuna, jatorrizko bertsioan hizkuntza eleaniztuna, guk uste dugu euskaldun hori gehitu behar zaiola, eta amaieran egia bada ere beste artikulu batzutan jasota badago ideia bat gutxien daukonari gehiago emon beharra, eta beste artikulu batzutan egoki jasota dago, gu pentsatzen dugu honetan ere importantea dela, egiten du, era berean derrigorrezko hizkuntza maitxan ikasle guztiak familia jatorria edo zein dela ere, gehitu dezagun egoera sozioekonomikoa, egoera soziolinguistiko edo bestelako irizpideak. Nahi duguna da, derrigorrezko hizkuntza maitxaren lortzea, ipini dezagun egon daitezken baldintza guztiak. Eta 75arekin amaitxerakoan, hau pizkat, euskal kurrikulunarekin lotuta dago, eta pentsatzen dugu Euskal Herriko kultura nortasun jorratzen laguntzea, geografia, gizarte eta ekonomia hori ere bultzatu behar dela. Esan dugu ze batena egokia dela, baina guztut ere, egokia izan da ere, salto bat, emotea ez legoke txarto, eta horretan, derrigorrezko ezagutza ezartzea irakaslei ze bat lortuz, uste dut egokia dela, nahi bat dugu benetan euskalduntze prozesuan salto bat emon. Esan dakoa, lehen aipatu dugu egoki ikusten dugula momentu honetan dagoen moduan, baina uste dugu ere, eraberean, salto bat, eta euskarazko irakaslentzat ze biat, engeleseko ze bata. Hemen, 73 garren artikulu honetan, gaztelera zaten dena, horre zaten egiten duguna da, lengua vehikular pizkat definitu, ezta? Eta egiten duguna da, zein esparrutan jorratu behar da. Egiten duguna deskripzio sakon bat, hizkuntza administrazioko hizkuntza, kontratu zerbitzu emaileekin, referentzia hizkuntza gisa, orduan, gure ustez, horretan salto emon behar da, egia dena da hor jasoten dena, orokorrean ideia hori badago, kanpo eta barne jarduetarako erabili beharko dela euskara, baina gu pentsatzen dugu salto txiki bat gehiago emon behar dela, eta hor aipatzen direnak zehaztasunez jasota egotea, lehen esan duguna, zehaztasun gitxi duela legea, uste dugu honetan interesgarria da zehaztapen maila egitea. Doakotasuna, Jose Luis oso ondo azaldu du, hemen proposatmen konkreto bat da. Lantalde bat egon behar da, aztertzeko gaur egun hezkuntza plazaren kostoa, eta jakiteko doakotasuna noiz etorriko den. Eta horretarako lantalde baten bitartez, eta egutegi baten bitartez, eta gizartea argi jakinda urtero zenbateko gorakada dagoeran, uste dut ezinbesteko dela, uste dugu aberatze izango dela, ez bakarrik gizartearen txat, baizik eta jaurlaritzan dagoen jendearen txat. Eta odazkena. Eta bosgarren zedapen gehigarrian, bosgarren zedapen gehigarri bat gehitzen dugu, lehen esan dugu segregazioaren inguruan itun bat egotea, eta itun horren bultzada oso interesgarria ditzen zaigula, eta pentsatu duguna da, euskara eta euskalaren kulturaren normalizazioan, uste dugu, beste itun bat egotea, egoera momentu enten ez da bat ere ona, eta segregazioari aurre egiteko itun bat proposatzen bada, beste zeidapen gehigarri bat proposatzen dugu euskara eta euskal kulturaren normalizazioa hezkuntzan lortzeko, itun bat erdiestea. Eta a toda makina eginda, lortu dugu 18 minututen. Tegitu, Zukia eta Artola jaun handereak zuen erroliagatik, orain zabalduko dugu taldeen txanda, ziko gara talde popularra, Ciudadanosen ordezkariarekin, Barrio jauna, nahi duzunean. Sí, muchas gracias, presidente. Buenos días a todos y a todas. Y bueno, agradecer la comparecencia. Estamos en el ámbito de
en el marco del análisis y de oír a muchas personas, ustedes han puesto su tesis sobre la mesa, efectivamente, pues ahí queda, la tenemos en cuenta y la analizaremos, pero sí que es cierto que a mí cuando han hablado del modelo de titularidad compartida y de, pues, no sé, hacer una experimentación o un proyecto piloto, bueno, no sé cómo será, ¿se inspiran ustedes en algún modelo? Es decir, o es simplemente lo que ustedes hablan es de algo que ustedes tienen concebido con algún proyecto innovador o tal, o ustedes tienen la inspiración en relación con proponer esto en alguna iniciativa, en alguna experiencia, ¿no?, internacional o en otras comunidades autónomas o en algún sitio, por saber simplemente eso. En lo demás, bueno, lógicamente ustedes tienen que hablar del euskera y lógicamente, pero bueno, nosotros la convivencia entre el euskera y el castellano yo creo que es bueno para el país, ¿no? Y eso pues hay que fomentarla y hay que decirlo también. Las leyes al final son declaraciones de intenciones además de regulaciones, ¿no? Y yo creo que es bueno que esa convivencia se logre, ¿no? Pero lógicamente su experiencia en cómo avanzar, en cómo aportar, en cómo incidir en el mejor conocimiento del euskera, pues es buena, desde el punto de vista también, supongo, que de la convivencia, que no descartarán. Muchas gracias. Eskerrik asko, Barrio jauna, orain Elkarrekin Podemos iuko ordezkaria, González Anderea. Bueno, eskerrik asko, Koldo, Nekan eta Jose Luis gurekin esateagatik eta zuen elkarretik ekarpenak egiteagatik hain zuzenak, errazagoak. Sozialistatik, San Jose Anderea, nahi duzunean. Eskerrik asko, presidente jauna, eskerrik asko Artola jauna eta Zukia eta Tillutu jaunak. Muchas gracias por su presencia hoy aquí, muchas gracias por su exposición, por su concreción a la hora de presentar sus propuestas, su análisis. Bueno, los socialistas valoramos positivamente que en este texto del proyecto de ley se haga un reconocimiento político del problema de la segregación escolar y de la inequidad en Euskadi, incorporando cuestiones como reserva de plaza, como índice de vulnerabilidad, la posibilidad de crear oficinas locales de escolarización, la planificación sin oferta, la publicidad de las cuotas a la unidad administrativa de control de la gratuidad. Dado que ustedes rechazan aplicar el decreto de planificación en lo que a reserva de plazas para alumnado vulnerable se refiere, y eso que se circunscribe únicamente al alumnado de 2 años, ¿cómo creen que las ikastolas pueden contribuir a luchar contra la segregación y por qué creen que sus centros presentan un índice de complejidad educativa tan alejado de las tasas de desigualdad presentes, lamentablemente, en la sociedad vasca? ¿Por qué consideran o han manifestado que la ley de educación vasca causa segregación? ¿Por qué no están de acuerdo con su publicación? Y, por último, partiendo de la situación sociolingüística de Euskadi, donde el euskera es la lengua mayoritaria en algunos ámbitos geográficos y el castellano lo es en otros, preponderando en términos poblacionales los segundos sobre los primeros, en su opinión, ¿qué resulta más adecuado tanto para el aprendizaje lingüístico como para el aprendizaje del resto de competencias? ¿Les parece una buena estrategia? Bueno, ya han manifestado la inmersión, ya han manifestado una única lengua vehicular, que supongo que será el euskera. ¿Les parece una buena estrategia excluir el castellano en los procesos de aprendizaje en educación infantil o primaria, cuando el alumnado es mayoritariamente castellano parlante, como forma de compensar la falta de uso social del euskera en esos entornos? Nada más. Muchísimas gracias. Eskerrik asko, San Jose. Aztertzekoak dira. Bueno, eta galdera zuzenak dauzkat. Zuen agerraldian doakotasuna eta kuotak aipatu dituzue, eta horren arira galdera pare bat ditugu. Legeak dio, hitzez zaugarritasuna modu orekatuan banatu behar dela. Gure galdera hau da, banaketa horren ondorioz ikastoletara bideratutako ikaslek kuotak kobratu beharko dituzte, edota akaso kooperatibako kide izateko kuota ordaindu beharko dute. Era berean, ikastolen kuotak berdinak edo desberdinak kobratzen diren galdetu nahiko nuke. Eta horrela izatekotan, zergatik. Desberdinak izatekotan, nola ulertzen da, konfidantzazko pedagogian oinarritzen den proiektua eta kurrikuluma izan da, ikastola batzuetan eta besteetan ordaintzen diren kuotak desberdinak izatea. Eta, behin hori galderak eginda,
Teito jauna, Daviden bidez jakin dugu kargua utziko duzula, nik badakit arlo ideologikoan gauza asko partekatzen ditugula, berdintasuna, inklusioa eta euskararen defentsa. Eta, etorkizun hurbil baten horien defentsan bat egiten dugu. Baina, gaur garkoz ez gatoz bat prozesu honetan jarraituko formekin, prozedurarekin, mekanismoekin eta beste abarazkorekin. Argi eta garbi esan dut eta nire taldearen esango dut publikoa ezingo da inoiz pribatua izan, ezin dira bisareak parekatu. Izan ere, hezkuntzaren privatizazioa faktore erabakigarria da desberdintasunaren eta bereizketaren ugalketan, eta publikoa izan da praktikan mundu guztia berdin onartu duena, errenta edo jatorri alde batera utzita. Nola nahi ere, ziur nago, kasua zuzenean defentsan arituko garela eta sorte handia opa dizut. Eskerrik asko. Eskerrik asko, González Anderea, orain talderea, Euskal Herria Bildu taldetik, Arrasi jauna, nahi duzune. Egun eta ongi etorriak Koldo, Nekane eta Zukia hezkuntza batzorde honetara. Nik ez dizuet interrogatoriorik egingo, nik aitortza bat egingo dizuet gaurkoan ere. Aurreko agerraldi egile ezberdinei esan diedan bestela, eskertzen dut gaur egin duzuen ekarpena, iruditzen zaidalako oso modu zehatzean egin duzuela, modu eraikitzaile baten hezkuntza lege honi egingo zenizkioten ekarpenak. Gainera, ekarpen hauek esperientziatik egiten duzue, zuek Euskal Herri osoko sare bat zarete, okrez banagun 13 ikastola zarete, eta egunerokoan aurrera ateratzen duzuen herri proiektu hortatik egiten dituzue edo ulertzen dut egin duzuela zuen ekarpena, beraz, jakin nire taldeak ondo aztertuko dituela zuen zuzenketa proposamen hauek, eta ziurrenik euretariko askorekin bat egingo dugula, eta beraz, inkorporatuko ditugula, eta ikusiko dugu nola landu ditzakegun. Iruditzen zait interesgarria, bota dituzuen hainbat kontu, besteak beste, noski, euskara eta euskal kulturari dagokionean bota dituzuenak, ze badirudi, herri honetan, egia da, bi hizkuntza ofizial ditugula, baina Gernikako estatutora joango naiz, eta Gernikako estatutoak aitortzen du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bi hizkuntza ofizial ditugula, baina aitortzen du ere hizkuntza propio bakarra euskera dela. Eta beraz, zuek egiten duzuen apostua eta dekantazioa euskeraren alde, euskeraren lehentasunaren alde, Gernikako akordioaren defentsa besterik ez da, alegia hizkuntza propioaren defentsa egitea. Guk gure hizkuntza propioaren defentsa egiten ez badugu, beste inork egingo ez duelako. Beraz, iruditzen zait oso ekarpen positiboak egiten dituzuela zentzu horretan, guk ere defendatzen ditugunak noski, eta baita euskal kurrikulumari egiten diozuen ekarpena ere zoritxarrez, jakin badakigu, 125 buelta hortan, egon daitekela, zifra bat gora, zifra bat bera, euskal kurrikuluma lantzen duten editorialen portzentaia, euskal dimentsio hori kontemplatzen duten editorialen portzentaia, eta guri iruditzen zaigu larria dela, egon gaitezkelako bai euskaran eta bai euskal kulturaren atzerakada baten, eta iruditzen zait gaur egun oraindik ere ikastolen mugimendua bezalako sarea, nola baita esatearren, mugimendua, errepikatzen baut ere, beharrezkoa izaten jarretzen duzuela, eta gainera aurrera begirakoan nolabaiteko berregokitzapen baten alde zuen borondate guztia jartzen duzuela, eta aipatzen duzuen Europa mailako partzuergorren sorrera, edota titularitate ezberdinen arteko elkarlanerako gako horiek ere, interesgarriak iruditzen zaizkit, eta oso kontutan hartzekoak benetan nahi badugu aurrera begira erantzunkizunez, erronka berri erantzungo dion hezkuntza lege berritzaile eta inkluso Europa mailako aurreratuenetariko bat egin, iruditzen zait egin dituzuen proposamenetako asko, oso baliagarriak izan daitezkela esperimentazioaren ikuspegitik ere, eta horretarako bide eman diezaiokela lege honek. Horregatik berresten dut, sakon aztertuko ditugula aipatu dituzuen gabeziak, eta baita egin dituzuen proposamen zehatzoiek ere. Bi galdera konkretu ditut, kanpo ebaluazioa aipatu duzu, eta jakin nahiko nuke
lege proiektuan kanpo ebaluazioa aipatzen delako, ez da zehazten, zuek ikusten duzuen izegibei berrituak hartu lezakeela izegibei, prospekzio eta zerarako instituto berri bat sortzea planteatzen du lege proposamenak, ea horrek hartu lezaken ardura, edo beste enteren bat ezagutzen duzuen hasi artean, beste eredu batzuk kontutan hartuta, kanpo ebaluazio hori sustatu lezakena, hori lehenengo galdera, eta bestea, zuen hizkuntza proiektuari dagokionean. Nola zuen hizkuntza proiektu horrek balio dezaken edo ez bolkatzeko sistemari atera dituzuen etekinetatik alegia etxetik euskera ez dakarren baina ikastoletara doan ikasle horri nolako prozesua mantentzen duzuen ikastoletan benetan euskera gaitasun mailarik ahalik eta gorenena lortzeko. Bi galdera horiek ditut. Eta, nik ere, prentsa bidez jakin dugu, Koldo, 14 urteren ostean ikastolen elkarteko lehendakari izateari utziko diozula bihar, horrek esan nahi du gaurkoan lehendakari gisa legebiltzar honetan hitz egiten duzun azkenengo eguna dela. Ziur gaude, Euskal Herria Bilduren izenan ere aitortza hori egiteko aprobetxatu nahi dugu gaurkoan, eta Euskal Herria Bilduren izenan ere eskerrak emateko, 14 urte hauetan Euskal Hezkuntzagintzari egin diozun ekarpenagatik, eta honen hau badizugula, zure bestelako bizitza berria izango den hortan. Besterik gabe eskerrik asko. Eskerrik asko Arresi jauna, eta azkenik Eusko Abertzaleak taldearen izenean, Arrizabalaga anderea, nahi duzunean. Eskerrik asko batzorde burua, nik eta behin ondo etorriak batzordenetara, Tegitu, Zukia eta Artola jaun Andreak, eta eskerrik asko gaur hemen egindako ekarpenen gandik. Edozein herriaren etorkizuna finkatzeko hezkuntza oinarrizkoa dela, esanez, hasi duzue zuen gaurko agerraldia, eta behintzat ideia hau gurekin, gure taldearekin partekatua da. Egia da, hezkuntza sistemako eragile askok, mugimendu ezberdinak egin dituztela prozesu luze hau, hasi izanetik, eta egia da baita ere, ikastolen elkartea parte oso aktiboa izan dela honetan baita ere. Baina gaurkoan, gabezia batzuekin bada ere baleko, sartzen duzue lege proiektu hau, eta nik uste dut ikastolen elkartearen eskuzabaltasuna, adierazten dela gaurko jarrera honekin, eta guk behintzat hori gaur hemen balioan jarri nahiko genuke. 13 ekarpen zehatzak egin dituzue, eta horiek aztertuko ditugu tentuz, batzuekin bat egin genezake, beste batzuei arazoak edo aurkitu aldizkigu, baina aztertuko ditugu eta ikusiko dugu txertatzea posible den ala ez. Beraz, joango naiz igual gabezietara modu orokorrago batean egin bai dituzu eta hor partekatu alditugu baita ere hausnarketa batzuk. Lehena izan da legearen zehaztapen falta, ez? Hau debatetariko bat izaten ari da prozesu guzti honetan, ez da? Batzuentzako luzeegia, beste batzuentzako laburregia, batzuentzako zehatzagoa izan barko litzateke, beste batzuentzako zabalagoa utzi. Mesfidantza dago, ez? Ondorengo erregelamendu garapen horretan, guk uste dugu hor tranquilidade mezu bat zabaldu behar dugula, beste lege batzuekin egindan moduan egingo bai dalako, eta beraz, momentu horretara bere itxaron barko dala. Hala ere, eta zuek 13 ekarpen zehatzak eginda, horretaz aparte, zeintzu kasu ikusten, lehentasun bat emon barko bazeniote, ez? Zer garatu beharko zan gehiago, 13 ekarpen horietaz aparte, zeintzu izango lirateke gaiak, bai? Gehiago zehaztu beharrekoak lege proiektu honetan. Gero, gobernantza eredu berriari dagokionez, komentatu duzue, zuen eredu propioa bastala aintzat hartzen, ez? Guk balioan jartzen dugu, zuen gobernantza eredua, eta egia da, modu zabal batean, ez? Ezartzen dela lege proiektuan, eta guk uste dugu lekua duela zuon ereduak. Ikusten diozue leku hori? Beste alde batetik, hizkuntza dala eta ebaluaketa nork egin barko luke. Zuek uste duzue irakaslek ez dutela hori ziurtatu behar, lan karga bat edo bestelako erantzunkizu bat izango litzateke beraientzako. Atzo, Euskalgintzaren Kontseiluaren agerraldian komentatu zuten
lege proiektuan ere aurreikusita dago hizkuntza eta euskara instituto berri bat sortzea. Ondo ikusiko zenukete zuok hizkuntza eta euskara institutu horrek, adibidez, ziurtatze horien lana bere gain hartzea, zelan ikusiko zenukete. Eta gero, oso interesgarri ikusten dugu baita ere zuen titulartasun partekatuaren eredua zabaltzea, ez? Esperimentatzea, nik ez dakit lege batean esperimentatzea edo hori jasotzea posible den ala ez, baina begiratzekoa behintzat bai bada, huelta bat ematekoa, eta ikusiko dugu zer nolako errekurridua daukan honek baita ere. Eta nik azken minutu honetan ere, nahiko nuke aprobetxatu, tegitu jauna. 14 urte hauetan, ikastolen elkarteko presidentzia lanetan begindako lanari aitortza egiteko, gure taldearen izenean. Batzutan urrun egon gara, beste batzutan hurbilago, baina nik uste dut elkarlana izan dela urte hauetako titularra, botako banuke izan dela, eta onarte ekarri gaituena, gainera, momentu honetarte, eta, zoazen lekura zoazela, sorte hon, eta ziur nago berriro ere alkartuko garela. Eskerrik asko. Eskerrik asko Barri Zabala bendera, orain azkenengo txanda, 5 minututan gutxi gora planteatutako galdera giratuta. Banatuko dugu denbora gaien arabera, lehenengo eta behin eskertu arlo personal, eskertu guztioi errekonozimentoa, gaur moina egoteko ez daguna, baina eskertzen da. Ni hasiko naiz publikotasunaren kontuarekin, eta gero nire kideak beste gai batzuekin, ez da. Karmelori erantzunez, guk egiten duguna da proposamen, esperimentazioaren inguruan proposamen bat. Nire uste ere beste batzuk aipatu dutela, egia dana da Europan zeharkatzen badu horrelako aukerak badaudela zenbait tokitan, nik esango nuke Estonian figura hori garatuta dagola, Finlandian zati batzutan ere, Serbian ere, ordan egon badago, baina hori ez da guretzat garrantzitsuena. Garrantzitsuena da gurean hori garatzea. Gu beti izaten dugu kanpo erreferentziak ondo daude, baina guk landu behar duguna da gurea. Eta guz uste dugu titulare, aukera hori berezik izabalik egotea, horregatik ez dugu lehen esan dudan moduan, ez da 17. artikulu, ez da zeidapen gehigarri bat, zeidapen gehigarri horretan egoten dira horrelako gauza, posible bada, eta ezin bada, ezin da, ez da. Publikotasunaren inguruan, ikuspegi ezberdina daukagu. Logikoki, guk ez dugu bat egiten gaur egun indarrean hemen dagoen publikotasunan kontzeptuarekin. Uste dugu, publikotasun jakobino eta zentralista bat dela, eta gu beste eredu bat daukagu, Europa osoan oso zabalduta dagoena. Baina, garrantzitsuena guretzat da, kasu honetan ere, bide bat zabaltzea geure bidea, gure propioa. Guk daukagun publikotasuna estatu frantsesa eta estatu espainolerena dela. Guk uste dugu, guk gure bidea egin behar dugula. Eta guretzat, lege honetan jasotzen dena da, lehenengo pausu bat hori egiteko. Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa. Uste dugu bidearen amaiera ez dagoela lege honetan jasota, baina uste dugu lehen esan dugun moduan, pausu bat bezala ikusten dugu. Eta nik uste dut, sensibilidade politiko edo antzekoak bagian hor topatuko garela. Zuen lagunak beste lurralde batzuetan oso ondo ulertzen dute hau. Ordan, hemen ere guk ez dugu ez dakit nik nola hori botatzen, eta uste dut lortuko dugula. Eta gero elemento bat, gobernantza eredua. Hori esaten dugunean, eta ja momentu honetan ipiniko dut abokatuaren eta lege gizonaren jantzia, ezke dago gara oso bat. Ezke kooperatiba legearekin badaude artikulu 8 talka egiten dutenak. Ikastola kooperatiba gara. Eta gure aurrekontuak ezin du klaustroa onartu. Batzar orokorra onartu behar dago. Eta gu, keskatuta gaude, guretzat hezkuntza legea izango da referentziazko legea, baina kooperatiben legea ere kooperatiba garelako. Eta nik uste dut oraindik ere gai hori ez da aurreratu. Eta nik uste dut hor badago elemento bat irakurri eta kooperatiben munduan Eusko Alderdi Jeltzalean jente asko daukazue, eta ziurazki, beraiek esango dizuete, ostra, cuidado, eta doakotasuna eta euskera... Bai, hemen... Doakotasuna eta zaguarritasuna, eta, gauza bat ikastoletan denetik daukagu, eta matrikulazio kanpaina bukatu ondoren, 9 ikastola zeuzken, bere eremuko zaguarritasun tasa baino handiago, altuago. Beste 15 bat parekoa,
eta beste 10 bat zegoen, 110 baino diferentzia handiago. Honekin esan nahi dut, ikastolok ere pluralak gela. Denetio daukagu. Bueno, egoera sozioekonomiko eta linguistiko altua eta egoera sozioekonomiko eta linguistiko bajua. Denetio. Alde batetik, eta beste aldetik, itzegin da, rechazamos la planificación. No. Guk ez dugu, inoiz planifikazioa nolabait atzea bota. Guk esan deguna da, eta hori izan dekretuaren espiritua, zaurgarritasun tasaren arabena banatu behar ziren familiak, orekatuan egin behar ziala ikastetxe guztien artean. Eta guri ikastolei, gestatu zaigu, 100 familia ez zaurgarri jundiela beste ikastetxe batzueta, teoriz beste 100 familia zaurgarri etorri bazdiela, eta hori onartzen genuen, eta nahi genuen, eta etorri zezkigu 50. Eta aldarrikatzen dugu beste 50 gehiago ikastoletan. Hori da aldarrikatzen duguna. Piskat, gauzak bere lekun jarrita. Eta doakotasuna, bueno, alde batetik kota ezberdina daudela, egoera ezberdina daudelako. Ikastola batzuk dauzke diru laguntza batzuk, beste batzuk ez dauzke, ikastola batzuk, konsideratzen dute giza baliabide gehiago behar dutela, eta hortarako, kota handiago jartzen duela. Berriro ere, hemen anitzak geha, eta, desde luego, familia zaurgarritasun bat etortzen bali bada, eta ezin bali badu ordaindu kuota hori, guain arte bezala, familia horri ordaintzen zaio kuota hori. Dauzkagu beka sistema ikastola guztietan, nun ezin bali badu familia batek ordaindu laguntzen zaio. Eta mantendu deu, eta ez guain, guain dela 40 urte, ni ikastolan sartu nintzenen jaba zegoen hori. Hor dago, eta guain hori inbarbalin bada, gauza berdina. Horreaino. Bai, euskararen eta hizkuntzaren gaiarekin kontu asko esan dira. Bi aldiz galdetu da, nola ikusten dugun ebalatu behar dela, B2 hori edo zeinek ebalatu behar duen. Alde batetik, guk garbi ikusten dugu irakasleen eskutan ez dela utzi behar. Kontu bada, euskara, bere irakasgai moduan, eta bete behar duen kurrikuluna eta horren emaitza, eta hori ebalatuko du euskara irakasleak, baina beste kontu bada, helburua lortu den ebalatzea, eta horri gure ustez, kanpo ebalazioa behar du, erkidego osoan irizpide berdinekin ebalatuko beharko litzakeelako. Eta ebalazio hori ez dugu eskluiente bezala planteatzen, baizik eta gero hobekuntzarako planak ekarriko dituen ebalazio bat, bai? Hau da, ez bagea iristen helburu horretara, zein izango da, hobekuntzarako plana, horrea iristeko plana, eta hor hizkuntza proiektuek hartzen dute garrantzia, azpimarraitu nahi dugu, eta ikoitze galdetu du, hizkuntza proiektu horien, ez dakit, gurean horren errotuak dauden hizkuntza proiektu horien, nondinorakoak, pena da hemen ez dagoela hizkuntza proiektuen arduraduna, gomendatzen dizuet berekin halako tarte bat hartzea azaltzeko, baina guk abri dugu hizkuntza proiektua horiek beste saretara edo beste ikastetxetara iraultzeko arazorik ez dagoela, gure esperientzia gaina gu beti esaten dugu, guk egiten duguna ez dela guretzat bakarri, baizik eta partekatzeko helburuarekin egiten dugula eta beste sareek ere hartu dezaketela, baina egia da, hizkuntza proiektu horien ardatza ikaslea izanik ere, komunidade osoak hartu behar duela parte, eta ez bakarrik ikastetxean dagoen komunidadea, baizik eta ikastetxetako atetatik kanpo, herrietan eta auzoetan dagoen komunidadeare bai. Izan udal, gizarte eragile, aisialdiko talde eta bar, bai? Orduan hor hizkuntza proiektu integral bat eta oso bat. Eta horretan ari gea ikastolak. Eginda halako aipamen bat, ama hizkuntza gaztelera duten, edo ikasle horien, ez dakit, ikasle horien bazterketarik egingo dan, edo olako zerbait, nahi badezu berriz ere planteatu zea, ea onartzen dugun, ibilbide akademikoan gaztelera baztertzea, bai, batez ere, ama hizkuntza gaztelera duten ikasle horien, ibilbide akademiko horretan, olako zerbait.
Ez? No, lo que planteamos es esos niños que tienen como lengua materna el castellano, cómo se van a integrar o cómo se va a facilitar de alguna forma, o piensan que darles más euskera va a suponer cubrir ese vacío que tienen en su realidad sociolingüística, en su barrio, bueno, en su pueblo. Bueno, alde batetik guk uste dugu horrek ez dugula baztertzen gaztelera bera, gure ibilbide akademikoan eta pedagogikoan, hori bermatuta dago. Bestetik, aipatu da, Gernikako estatutuari aipamen eginaz, gure hizkuntza propioa euskara dela, nahiz eta bi hizkuntza ofizial ditugun, eta horri ikastolok ematen diogu lehentasunezko tokia, eta hizkuntza proiektuek horretan laguntzen dute. Hizkuntza proiektu egoki bat, aipatu da bezala, gutxiago daukanari gehiago emanaz, eta adibideak baditugu erkidegoan, eta erkidegotik kanpore, joan gaitezke Arabar Errioxara, La Puebla de la Barkan badugun ikastola, eta hango gehiengoa, edo ikasleen gehiengoa, berez, ama hizkuntza edo etxetik dakarren hizkuntza gaztelera dan, eta oso modu egokian egokitzen diren euskerazko ibilbide akademikoan, eta baditugu beste adibide batzuk, Nafarroko Herriberan adibidez, nun Lodosan edo Tuteran, gure ikastoletara etortzen diren ikasleak, eta han ezagutza oso urria dan testuinguru batean, euskalduntzen diren, eta bere tokia hartzen duen bai euskerak eta bai gaztelerak. Eta nik uste dut hori frogatuta dagoela, eta ez geniokela inolako beldurrik eduki behar, gaina gaztelera bermatuta dagoela badakigun honetan, ez dakit. Berez daukan indarragatik. Parkatu Artola Anderea. Ez dakit besterik dugu, naiz eta aukera dukazuen geratzen zaizkizuen galderei, idatzi edo idatzeko nahi izan eskero, eskerrak emango dizkizuegu ikastolen elkortearen izenean gurekin egotegatik, eta guk jarraituko dugu gaurko egitarau luze honekin. Eskerrik asko.